Bideo honetan, bilera virtuala gauzatu ahal izateko Momentuz egelapin eta laster egelan integratuko den Blackboard Collaborate aplikazioa aurkezten dizuegu. Bilera hauek egelapi zabaltzen dugun nabigatzaile berean zabalduko dira, atal berri batean. Oso garrantzitsua da, lehenik eta behin, nabigatzaileari buruzko informazioa aztertzea, eta hauen bertsio eguneratuena izatea. Posible da baita aplikazio honetara mobilaren bidez sartzea. Bileraren baitan komunikaziorako tresna ezberdinak izango dira. Audio, bideo eta chat bidezkoak. Bileren ezaugarriaren arabera, moderatzaileak aukeratuko du erabiltzaileen esku zein jarri. Ondoren, edukien aurkezpenerako dauden tresnak aipatuko ditugu. Fitxategiak, eskritorio edo aplikazioak partekatzea, arbel grafikoa, tresna hauek erabiltzaile zehatzei egokitu dakizkioke. Bilera hauek grabatzeko aukera dago baita, eta egelapiko gunean sortuko den esteka baten bidez grabaketa ikusteko aukera izango da.